arratsalde on guztioi, eta mila esker webinar honetan parte hartzen ari zareten guztioi, ia txibatu honek dio 25 lagun bagarela ia, barruan. Lehenik eta mila esker, Mondragon Unibertsitateari, bai herrigintzaren berrikuntzan aditu titularen testuinguru honetan, politikaren etorkizunaz solasaldi ziklo hau antolatzeagatik. Dakizuenez 5 saiotan aurrenekoa izango da gaurkoa, eta ia esan eskertuko da, nik uste eskertuko dela virusez, datuez eta halako kontuez hitz egiteko halako gaiez ez diren beste gai batzuez hitz egiteko aukera ere izatea, naiz eta segurazki COVID-ak emango digun zer esana ere, azkenan herrigintzan ere eragiten ari zaigun virusa. Bestetik, eskerrik asko gaurko bizlariei, batetik, Xabier Barandiaran, Ira Astorza, Ataundarra, soziologian doktorea, Deustuko Unibertsitateko irakaslea, irakaskuntzan eta ikerkuntza aparte alor politikoan ere esperientzia handikoa, Gipuzkoako Aldun Nagusiaren kabinete buru izan zara Xabier 2007tik 11 eta 15tik 19ra, okerrez banaiz. Eta gaur egun, Markel Olano Aldun Nagusiaren estrategia aholkularia, okerrez banago? Bai. Zuzen. Urte horietan zehar, herrigintza ari garenez webinar honetan, Diputazioaren lan ildoetako bat izan da etorkizuna eraiki egitasmoa martxan jartzea, eta lantzea, eta horre landu izan dituzue gobernantza eredua birpentsatzeko formulak eta bar. Eta hontaz guztiaz gain, eta inglesez esaten den bezala, last but not least, Ataungo zinegotzia gaur egun. Beraz, eskerrik asko Xabier. Bestetik Pello Txandiano Campo, Utxandiokoa, telekomunikazio ingenieritzan doktorea, eta 2018az geroztik sortuko herrigintza idazkaria. 2016tik alderdiko zuzendaritzako kide, eta horrez, besteak beste, zinegotzia ere izan zara, Pello, Utxandioko udalean. Mila esker zuri ere. Zui. Eta ni neu, gai jartzaile, Jon Olano, Berriako kazetaria. Hortaz, luxuzko bizlari, gaur herrigintzaz hitz egiteko, bi kultura politiko ezberdinetakoak, eta biak ala biak, udal politikaren ongi ezagutzen duzuenak, praktikatzen ari zaretenak edo praktikatu duzuenak, eta segurazki herrigintza ulertzeko ere bi modu dauzkazuenak. Sarritza egiteko iruditzen zait, herrigintzaz ari garela oso hitz polisemikoa izan daitekela, eta norberak ulertzeko modu diferenteak izan ditzakela, zer den, zertaz ari garen herrigintzaz ari garenean, egiten diola referentzia herri kohesioari, gobernantza ereduari, parte hartze politikoari, hor baude gai diferente adar asko dituen gaia da, eta saiatuko gara gai hori guztiak alden neurrian ikutzen. Bukaeran, solasaldioaren bukaeran jakin entzuten ari zaretenok izango duzuela bukano bakarrik ez, galdera egiteko aukera izango duzuela saioan zehar eta bukaeran bidaltzen dituzen galderekin egingo dugula solasalditxo bat. Hortaz, pixkat kokatzeko, zertaz ari gara herrigintzaz ari garenean, zer lehenengo hori, sarritza zuetako bakoitzak, labur eta xe, zertaz ari gara. Xabier. Herrigintzaz ari garenean ari gara espazio publikoaren antolaketaz. Bai sortzeaz, bai egituraketaz, eta bai erabakietaz. Espazio publiko hori batzutan antolatua dago estatu baten bitartez, eta beste batzuetan ez. Eta orduan, nire kasuan behintzat, espazio publikoaren antolaketa hori identifikatzen dut baita ere, herrigintza identifikatzen dut hain zuzen ere, naziogintzarekin. Ez dira ezinbestean gauza bera, baina nik identifikatuak dauzkat naziogintza eta herrigintza. Gu herri bat gara, badugu herri izatearen kontzientzia, gertatzen dena da herrigintza egiteko egitura batzuk behar dira eta espazio publiko bat behar da. Eta guk espazio publiko hori eta estruktura horiek
ez dauzkagu nahiko genituzkeen tamainan. Eta orduan, espazio publiko horren antolaketari dauzkion gaiak dira herrigintzari dagozkionak. Eta nik horrela definituko nuke, gero aurrera sartuko beste gauza batzuetan, zeren nahi interesatzen zait naziogintza, interesatzen zait herrigintza, eta herrigintza interesatzen zait bereziki ikuspegi komunitarista batetik. Eta horrek ja beste faktore bereizgarri bat sartzen du, baina hasierako definizio batetarako uste dut nahikoa dela. Ez oso urruti Xaberrek egin duen definiziotik, ez? Edo oso gertu. Nik herrigintza ulertzen dut demokratizazio prozesu gisa. Herria egitea da kohesio soziala egitea. Eta zalantzari gabe herri hori badator nonbaitetik, ez? Badauzka bereizgarri batzuk eta ezaugarri antropologiko eta kultural batzuk, eta beraz herrigintza nazio-gintzarekin oso lotua dago. Eta beraz herrigintza, euskal herrigintza ari garenean, ni ari naiz euskal nazio-egitasmoa gorpusteaz, euskal nazioen erreprodukzioaz, autoraketaz, euskal nazioaren edo euskal herriaren autoraketaz. Eta herrigintza nazio-gintzarekin oso gertu ikusten duan bezala, Xaberrek ere aipatu du, ez? Herri baten reprodukziorako eta garapenerako ezinbestekoa da botere politikoaren antolaketa edo artikulazioa, eta beraz herrigintza eta naziogintzak behar du eskutik estatugintza prozesu bat, ez? Edo botere politikoaren antolaketa prozesu bat, hain justu herri hori, nazio hori autogobernatu dadin, edo autogobernuan autogobernua eratu dadin, ez? Eta hori xe bat, ez? Ez dira hiru prozesu ezberdin dira, ez da bat eta bakarra, herrigintza, naziogintza eta estatugintza. Euskal Herrian badaude kultura politiko ezberdinak eta bakoitza modu ezberdinetan lortze dutenak, niretzat ez dira hiru gauza, ez dira gauza bakarra, baina badaude eskutik lotuta eta neurri baten bereiz ezin ere badira zentzu batean, ez? Zerak, Jose Azurmendik oso ondo bereizten ditu nire iritzirako nazioa, herria eta estatua. Eta herria da hain zuzen ere gizatalde bat, komunikazio esparru komun bat duena, hizkuntza batekin, normalean, eta hizkuntzaren deposito hortan balio, jarrera, jokabide ezberdinak biltzen ditu. Nazio horrek edo herri horrek nazio izaera hartzen du, autokontzientzia politiko bat hartzen duenean, nazio politiko bat bilakatzen denean. Eta hortik nolabait ere bereiztu egiten du estatua. Beste gauza bada, nazio politiko horrek estatu forma bat hartzen duen edo beste forma batzuk hartzen dituen. Nazionalismo modernitatean oinarritutako nazionalismoak, bereziki Keduri Andersonek eta Gellnerrek bereziki aztertu dituzte nazionalismoak Frantziako iraultzaz geroztik, eta Jose Azurmendik nire ustez, azterketa horiek gaindituz, kasik eredotoraino iritsiz, gerketerren gainaino iritsiz, bereizten du nazioa giza kolektibo bezala. Eta nik uste dut definizio hau egokia izatetik aparte, euskaldunoi asko interesatzen zaigun definizio bat dela. Zen guk, adibidez, herri txiki bagara eta gure herriaren garapena ezinbestean modu linealean egitura politiko batetara lotuko bagenu, gureak egin du. Ez daukagulako sarritan gaitasunik, ez dugulako izan historikoki, eta orain ere ez daukagulako. Horrek ez du ukatzen edozein kasutan, ez da Jose Azurmendik ere ez du ukatzen, egitura politikoren bat behar danik, hain zuzen ere, komunitate politiko hori mantendu ahal izateko. Nik uste dut, berak egin dituen lanetan, eta orain dela gutxi kongresu bat egin da Jose Azurmendiren inguruan, benetan interesgarria, gertatzen dena da, euskeraz egin dela kongresu bat, orduan, gure gaztelerazko mundua, seguraski konturatu ere ez da egin, ez? Baina, nik uste dut horreztabaide interesante badagoela. Bukatzeko bizkate gaiarekin,
nik uste dute Jose Azurmendi erreferentziasko autorea dela, ez? Gai hauetan kontzeptualizazio oinarrizko bat edo egiteko. Uste dut 2015 2016an publikatu zuela liburu bat, Katakraken izan zen UEUk eta jakinek antolatutako jardunaldi nahiko ataskatsu batzun ondoren, berakan uste dut hitzaurre edo aurkeztu zuela eta ondoren liburua publikatu zen, hizkuntza nazioa eta estatua uste dut. Eta, bueno, nik uste dut hor badagoela oinarrizko kontzeptualizazio bat, hemendik aurreako herrigintzan, nazio estatua eta herria, eta behain arteko loturak eta pixka pentsatzeko, ez? Nik erabat adoz, nazioak ematen digula nolabait oinarri bat herrigintza pentsatzeko, baina uste dut horrekin batera, eta uste dut Azurmendik ere hau konpartitzen zuela, ez? Uste dut horre Andoainen Martino Alde Kultur parkean liburuan aurkezpenean, nazioa izan ginen, eta gure nazioa sarpaildurik heldu da 20. mendera, eta nazioa osatzeke edo egiteke daukagu. Eta beraz, ezin da bukatutzat eman, edo esan, nazio hori badagoela nonbaiten gordea, eta legitimidade hortan oinarritu dezakeguni gure buru jabetze prozesua, ez? Nazio hori egunero egiten da, eta ez da berdina, nola ulertu den nazio hori azken mendeetan, nola ulertzen den gaur, eta nola ulertuko den hemendik aurrera. Beraz, prozesu dinamiko bada, eta egunero egin eta elikatu beharreko prozesu bada. Bai, ez dakit. Ez dakit, Jon, hor zauden? Ez da? Bai. Aipatzen zen dituzten besteak beste, asko aipatu dituzu besteak beste egiturak, egitura estatalak kasu honetan, eta nik pixkat ekarri nahi nizuen egungo testuingurura, eta egungo testuinguruak erabat erabantzeko lotura dauka koronavirusarekin. Ez da, ikusi dugu Espainiako gobernuak hartu dituela batez ere martxoa apirilean funtsezko erabakiak, gure bizimodua erabat baldintzatzen duten erabaki gehienak, eta hori ere hartu izan dira, beti ere botere harreman batetik, ez? Galdetu nahiko dizuke, abagune honetan, testuinguru honetan, ze abagune eskaintzen dituen, bizkat, bizi dugun egoera honek ze abagune eskaintzen dituen, herrigintzan eta euskal herrigintzan sakontzeko kontuan hartuta argi geratu dela, neurri batean, estatuak daukala erabakitzeko botere guztia. Erabakitzeko eta gauzatzeko. Bueno, nik egia esan, galdera horretan matiz batzuk sartu beharrean daude. Osa, lehenengo azpimarratuko nukena da, gaur naziogintzaren eta euskal nazio eraikuntzaren krisian elementu definitorioa nire iritzirako ez dela bakarrik Espainiako estatuarekin daukagun dialektika hori. Baizik eta demokrazia liberalaren krisiak eta bereziki globalizazio eredu honek, eraman du neurri handi batean, estatuaren egiturak ustera, soberania konzeptua neurri handi batean erlatibizatzera, besteak beste soberania desplazatzen duelako eszenatoki ekonomikoetara eta korporazioetara, eta horren ondorioz sortzen diran espazio sozial ezberdinak, komunikaziokoak, neurri handi batean guk ezagutzen dugun gure nazio imaginario hori, edo erreala nahi dana, neurri handi batean txikituta uzten du. Eta orduan, gaur guk daukagun arazorik nagusienetako bat da horri nola aurre egiten zaio. Orduan, uste dut COVID-ak ageriagoan jarri duela oraindik, nolabait ere, munduan ematen adiren joera guzti horiek, eta joera guzti horien aurrean, neurri batean bilutsik gaudela.
Niretzat Espainiako estaduaren jarrera ez da sorpresa bat. Ez da sorpresa bat. Espainiako estaduak Katalunian 1995 aplikatu zuen, orain COVID-19 kudeatzeko inondik ere eskumenak ez ditu errespetatu, horrek hausnarketa batetara eraman beharko gintuzke. Bereziki urte askotan pentsatu izan dugulako, sinistu egin izan dugulako, hain zuzen ere gure euskal erakunde sistemak baztuela hitzarmen izaera bat Espainiako estatuarekin, bereziki transizio politiko garaian, relato hori sortu genuen, ez? Eta orduan, iruditzen zait hor autokritikoak izatea ezinbestekoa dela. Autokritikoak izan behar dugula, bereziki abertzaletasun historikoaren hautua egiten dutenak. Espainiak behar izan duenean boterea zentralizatu egiten du eta bereganatu egiten du. Eta uste dut horrek gure euskal erakunde sistemari sekulako kaltea egin dizaiokela eta egiten diola. Hala eta guztiz ere, nire ustez, gure etorkizunaz pentsatzen hasteko eta hitz egiteko, ezin dugu guk gure erakunde sistematik Espainiako estatuari aurre egiteko daukagun gaitasunean fede gehiegirik izan. Bezik eta nik uste dut, erakunde sistema badaukagu eta baliozkoa da eta importantea da, baina dudarik ez dagoena da, herriaren autoeraketan eta herriaren kontzientzia hortan daukagu nolabait ere sinistu beharra. Eta hor bai uste dut COVID-19ak baduela izan dezakeela efektu positibo bat. COVID-19ak utzi gaitu bilutsik, ispilu baten aurrean, konsumoko gizarte individualista batek dituen miseria guztiak airean jarriz. Eta hori nahikoa izan beharko litzateke hain zuzen ere hausnarketa sakon bat egiteko, bai politikagintzan, herrigintzan, eta gure gizarte antolatzeko moduari dagokionean ere. Eta orduan, uste dut egoera honek izan dezakeela elementu positiborik baldin eta hausnarketara eramaten balin bagaitu. Hori da pixkat komentatuko nukeena. Nik esango nuke, COVID-19aren agerpenak sartzen gaituela eskenatoki berri bat. Edo, hau, segurazki hola afirmatzeko urte batzuk pasatu beharko dira eta atzera begiratu eta egin analisi historiko bat, baina nire intuizioa bada honek aro berri bat inauguratzen duela. Edo ja buru belarri sartzen gaituela garai berri baten, aldaketa aro baten, eta emergentziak ezaugarritutako aro historiko baten. Nolabait inauguratzen duela 20. hamarkada hau, zentzu askotan determinante da klabe izango dena, non hartuko diren edo hartuko ez diren erabakiek baldintzatuko duten egungo belaunaldien ongizatea eta baita atzetik datozen eta batez ere atzetik datozen belaunaldien ongizatea. Justo badagoela holako kontzientzia bat edo esango nuke gutxienez gaur egun, dakigun edo gauden lekuan egonda, ikusiko du, hemendik eta hilabete batzutara ze garapen daukan honek guztiak, baina badagoela nolabaiteko kontzientzia bat honek inflexio puntua markatzen duela. Zentzu hortan, ni pixkat uste dut atera bar garela konjunturaren pixkat ikuspegi hertsitik, eta sartu gabe hainbeste eta kritika politikoa noski egina daukagu, Espainia nola gestionatu duen krisi hau eta nola hartu dituen erabakiak eta nola autogobernuaren zaurgarritasuna edo agerian jarri duen eta bar, baina nik uste behar dugula fokoa pixkat altxatu eta begirada zabalago bat hartu. Eta batez ere momentu historikoaren kontzientzia hartu. Nik uste dut Xabierrek esan du, atzetik zetozen tendentzia segurazki azeleratu egin ditu COVID-19, eta azeleratuko ditu areta gehiago, azeleratuko dira areta gehiago atozen hilabete eta urteetan. Nik uste du hau dela horako historian azelerazio momentu baten, eta garai oso arriskutsu eta berezi baten sartzen ari garela, eta beraz, Euskal Herrigintza ikuspegi batetik edo abertzaletasunak oso ondo irakurri behar duela gara historikoa. Nire ustez, bere aukerak eta bere garapen bideak pasatzen dira injustu
garai historikoa ondo ulertzetik eta garai historiko honen aurrean ondo kokatzetik, ez? Bueno, pixkate deskripzio labur bat, ez? Askotan esan dugu, ez? Baina modernitate kapitalista planetaren mugabi fisikoekin topo egin du. Aberastasunaren metaketa azkorrak eta demokraziaren privatizazioak ongizate estatua hartu dute, demokrazia liberalen krisia bizi dugu eta bar. Eta zerbait erakutsi badu COVID-19 da globalizazio kapitalistak eraiki duen mundu sistemaren hauskortasuna nolakoa den. Eta nola olako, ez, mikroorganismo ikusezin batek hankasgora jarri dezaken dena, ez? Eta gure jendarte mota ze euskorra den, ez? Eta nola beharrezkoa den bestelako jendarte mota resilienteagoak eraikitzea, ez? Nik uste dut, hamarkada hau, irekitzen den hamarkada hontan, bi faktore nagusi egongo dela dena baldintzatuko dutenak, eta dinamika soziopolitikoak eta kulturalak eta dena baldintzatuko dutena, lehena izango da krisi klimatikoa. Hori da globalizazio kapitalistaren faia handiena, eta evidentzia zientifiko nahikoa daudela, ez, esateko, gizadia bera arriskuan jartzerainoko potentziala izan dezakela. Eta ja sartu garela momentu erabakigarri baten non erreakzio bat eskatzen den eta erabaki sakonak hartu behar diren kolapsoa ekiditeko. Eta bigarrena da desberdintasun sozialen areagotzea, ez? Orain dela 200 urteko gizarteen mailetaraino, ez? Iristen ari denak, ez? Eta, bueno, uste dut hemen ere euskal gizartean, ja badaude ja datuak eta informak esatu dutenak, fraktura sozial bat gertatzen ari dela, ez? Oinarria. Nik uste dut horrek bi faia nagusi horiek ezagorraituko dutela marka dau, eta honek behartzen gaituela garai historiko berezia oso ondo irakurtzera. Eta nik uste dut herri bezala nahiko egoera kaskarrean etzen gadela ontara, momentu ontara. Ongizate eta garapen adierazle nagusiek adierazten dutena nire ustez bada, gure metabolismo komunitario oso ahul iristen dela momentu ontara. Ez da, nolabaiteko bide gurutze baten edo bagaudela. Eta ez da baida politikoa elitatek izan beharko, nire ustez, botila erdi beteta edo erdi utzi ikusten dugun, oso ohikoa da, ez da baida hori, ez? Segun hondik begiratzen den, egon daitezke zantzu batzu, optimistagoak izateko, eta segun eta nola begiratzen den, ez. Baina nik uste dut, botila erdi beteta edo erdi utzi dagoen eztabaidatu gabe, kontzientzia hartu beharko nukela botila zulo daukala, eta ura galtzen ari dela, eta honek eskatzen duela erreakzio azkar bat, eta erreakzio kontundente bat herri gisa nahi badugu benetan, garai historiko honi behar bezala heldu eta aurrera bideak planteatu herri honi, ez? Ez daki guzti gertatuko den, bi hiru hilabete barru, hori da errealitatea, inork ez daki ez gertatuko den, ez? Krisi ekonomika zenbateraino izango den, honen albo kaltea zeintzuk izango diren, eta nola egingo zaion honi aurre, baina nik uste dut behartua gaudela momentu honetan herri hau 10 urte barru imaginatzera. Ze bestela ezinezkoa da, egin behar ditugun berrikuntza prozesuak gaurtik pentsatzen hastea, ez? Eta nik uste dut, eta honetan nahiko pesimista izango naiz, ez dut ikusten dinamika soziopolitikorik herri honetan, COVID-19ak irekitzen duen kontestu honetan, aukerak baliatze aldera, halako patxada hartu, ez, holako analisi bat egin, eta aurrera begira egin behar ditugun berrikuntza prozesuak pentsatzen hasteko, ez? Hor da eguna, ez dagoela inolako fororik edo inolako esparrurik, holako hausnarketa bat depositatzeko, ez, behintzat beharko lukeen tamaina. Zera, Pelok esaten duen ari gauza pare bat erantziz, parte batean ados nago, hain zuzen ere, momentu honetan, bai agenda politiko berri bati, aldaketa klimatikoari aurre egitearen premiaren ezinbestekotasunean oinarrituta. Eta zalantzari gabe, desberdintasunak, nik uste dut, importantea dela sistema politikoaren inguruan ematen ari den eztabaida. Badago munduan, adostasun bat, bi joera nagusitzen ari direla munduan. Badago joera bat, konservadorea eta beldurtia dena, non nahi duen, dagoenari eutsi eta estatu-nazio egitura hortara prozesu regresibo bat eraman, ez? Berdin zait ari garen hitz egiten Bolsonarori buruz, berdin zait ari garen hitz egiten Trumpi buruz edo Johnsoni buruz, ez, Boris Johnsoni buruz, berdin da. Eta badago beste joera bat, nun ikusten den garbi
mundu mailan ematen ari diren aldaketa hauek, globalizazioaren ondorioz, globalizazio ereduaren ondorioz, ezinbestean eskatzen dutena, proportzio hortara egokituko den marko bat, marko global bat. Eta orduan, baino hemen ez dago planteamendu garbi bat, besteak beste ez degulako ezagutzen etorkizunean ze forma hartu dezakeen horrek. Eta horrek eraman ditzazke urteak. Eta nolabait ere, bi ikuspegi hauen arteko lehiak eraman gaitzake, urte luzeetarako eztabaida batetara. Gaur garbi dagoena da, eztabaida horrek oraindik ez zaiola ikusten zen norabide hartuko duen modu definitiboan. Bai ikusten dena da, bereziki komunikazio sistemak tarteko eratzen ari den kultura politikoa batean eta bestean oso kultura politiko ankerra dela nolabait ere soseguzko debate bati aurre egiteko. Alegia, populismoa ez da Donald Trump bakarrik, edo populismoa ez da Bolsonaro. Populismoak modu transversalean harrapatu du sistema politikoaren inguruko eztabaida guztia, eta espazio politikoan ematen ari diren eztabaida guztiak. Nik horri sekulako beldurra diot, zen ez duelako uzten, hain zuzen ere, benetan eztabaida zorrotz eta eraikitzaile bat egiten. Behar bada permititzen du aktore politikoen arteko lehia, baina ez dut uste benetan permititzen duenik diagnostiko on bat egin eta elkarren artean beste zerbait eraikitzen, ez? Eta are gutxiago elkarrizketa demokratizatzaile bat aurrera eramaten. Ikusten da momentu honetan adibidez, Espainiako eztabaida politikoaren edukiek ze atzerakada eraman duten, hamarkadatako atzerakada bat eman da, ikusi besterik ez dago, Espainiako legebiltzarrean ze eztabaida maila dagoen. Segituan bukatuko dut, baina esan nahi dudana da, kontekstu hontan gerta daitekeena da munduan sekulako aldaketak ematea, baina, klaro, gu Euskal Herrian gaude. Eta gure galdera da, marko nazio honetan, gu nola kokatzen gara. Eta zer da guk egin genezakeena. Zer da guk egin genezakeena. Eta hor, nik askotan errepikatuko dut, baina eztabaida honetan uste dut ekarri nahiko nuke tesi bat, ez? Gure artean hitz egiteko. Nere iritzirako guk, 80. hamarkadan, bereziki frankismoaren bukaeran, Euskal Aberrigintzaren eraiketari zegokionean bi tesi nagusi jarri ziren mahai gainean. Tesi batek zion konfrontazio dialektiko hortan oinarrituta, posible izango da kontraesan nazionala aprobetxatzea, gizaki, herri berdinago bat sortzeko, eta nolabait ere Euskal Estatu Sozialista bat sortzeko. Eta kasurik onenean, negoziatzeko Madrilekin gure eskubideak. Eta hori izan zen, hain zuzen ere, bereziki etako zuzendaritzak aukeratu zuen bidea. Eta, bestalde batetik, zegoen, abertzaletasun historikoak aukeratu zuen bidea, hain zuzen ere, momentu hortan, reformak ematen zion erakundetze posible bat martxan jarriz, eta horrekin, altzena erakundetuz. Ez naiz ni orain epaiketan sartuko ez bat eta ez bestearekin, baina gaur bai esan daitekela biak agortuta daudela. Eta ni ez naiz neutroa bien artean, esan nahi niretzako etak eraman duen bidearekiko, eta ezker abertzaleak eraman duen bidearekiko beti oso kritiko izan du naiz. Eta bestalde batetik, virtualitate gehiago ikusi dizkiot, abertzaletasun historikoak eraikiztuen autogobernu maila horri. Baina, ez da horri buruz eztabaidatzeko momentu horrein, baizik eta momentu honetan daukagun arazoa da gure instituzionalizazio prozesuek ez dutela balio egoera honi aurre egin ahal izateko. Eta hori da sekulako problema. Eta zergaitik ez dute balio. Eta nire ustez ez dute balio, zalantzarik gabe, gaur ruptura etiko antidemokratiko baten bitartez
ez da posible estaduari aurre egitea, ez da estadua ez demokratikoa balin bada ere, baina bestalde batetik baita ere, abertzaletasun historikoak jarri duen fedea autogobernuan, autogobernua bera nazio eraikuntzarako tresna bezala ustutzen ari da, eta zerbitzu agentzia baten antza gehiago dauka, gure erakunde sistema. Hau horrela esan da, esageratu xamarra dirudi, baino nagusiki Pellok aipatzen duen egoera honi aurre egiteko tresnetan, badago konzeptu bat oinarrizkoa dena, eta da, herriaren enpoderamentu demokratikoa behar da. Eta gaur, herriaren enpoderamentu demokratiko, autoeraketako enpoderamentu demokratiko bat emateko, tresnak falta dira. Eta ez dago kontzientziarik hain zuzen ere hori egiteko. Eta horregatik gaude debate zaharretan. Debate zaharretan gaude, gure espazio publikoan gaur oraindik debate zaharretan, iraganeko debateetan gaude, eta elkarren artean lehia hori nola irabazi ez. Baina benetan, nik bat egiten dut Pellok esaten duenarekin, urgentzia historiko bada gure herri ikuspegitik, momentu honetan egoera honi nolabait ere aurre egitea eta ausarketa egitea. Barkatu, gehiegi luzatu banez. Sakona izan da. Eta gaia eusko aipatu dituzue, neurri batean nik ere atera nahi nituenak, agian bizkate errepikakorra izango naiz, baina eskatuko dizuet, segurazki aipatu dituzuen gai batzuetan sakontzeko. Besteak beste, Pellok aipatzen zuen, metabolismo komunitarioa momentu kaskarrean ikusten duzula. Uste 2018an berrian esaten zenuen gauza bera oso hitzantzekoekin eta 60ko hamarkadan bultzada komunitario oso indartsu bat egon zela, eta ordutik asko eriki da, baina orain bultzada horren hondarretan gaude. Gutxi asko bat zatozte diagnostikoan, eta da krisi batean gaudela, ez? Eta nolabait egin behar dela diagnostiko, ez dakit konpartitu bat, baina bai bultzada, beste bultzada bat behar dela. Zenbatean ikusten duzue hori posible dela gaur egun, eta pixkat Xabierrek aipatzen zuen testuinguruan, alegia leia, SOEP motzeko leiaren testuinguruan bizi garela. Ni uste dute lehen izaten hori erreakzioaren eta ez beharraren kontu hori. Eta horrek ere, uste dut, COVID-aren kontu honekin hasi barrela pixkat azkenengo hamarkadetan eta batez ere etaren zikloaren amaierako ondorengo urteetan, ez? Manejatu ditu baita diskurso batzuk ere berritzen, ez? Ze, denbora badoa. Eta egia da, dauzkagun arazoak hori direla, hau da, jendarte fragmentatu eta bizi garela, individualizazio prozesua daukaten eragina, nola gure metabolismo horrek gure ondura komunitariak aurtzen dituen, nazio batekiko pertenentzia sentimentu hori hauskorragoa den, atxikimentu modalidadeak aldatzen ari direla, alderdiekiko, sistema instituzionalarekiko, erakundekiko, eta ondorioz erakundeen gaitasuna gure herri metabolismoa edo gure oinarri simbolikoa reproduzitzeko ere aldatzen. Baina hori, gertatzen zaio guri, gertatzen zaio Espainiari, eta gertatzen zaio mundu guztiari momentu honetan. Hada, esatea, abertzalea krisian dago, guztio gertatzen da, eta pixkat egin azterketa soziologiko bat, eta Bauman hartu, eta esan, behira, hau da, dagona, eta oinarri hauen gainean, ezin daiteke biderik egin, ez du esaten hori egiten Xabierrek esaten duena. Mundu guztia dago berdin. Nor ez dago krisian momentu honetan, ez? Sistema politiko guztia daude krisian, unionismoa krisian dago, Espainia krisian dago, Espainia sistema konstituzionala krisian dago, Europa krisian dago, eta mundua krisian dago. Eta beraz, noski baldintza batzuk ezkorrak dira, edo, zailtzen duten nolabait, ez? Euskal Herriaren buru jabetze prozesua, edo auteraketa prozesuaren garapena, baina beste batzuk aukerak dira. Agian, hemendik aurrera, gure herriaren eskala fisikoa adibidez, daiteke aukera bat, hamarkada honek jartze dizkigun erronka kolosalei erantzun berritzaileak aurkitzeko eta emateko. Bestalde, beti izan gara ulak, eta
adibidez, 50 hamarkadan egoera askoz ere okerragoa zen herri ikuspegitik, ez? Eta gai izan ginen. Hain justu, eta ados nago Xabierrekin, gure gaitasun handiena dago, gure baliabide edo gure gaitasun komunitarioetan, ez? Eta nonbait erakutsi badu herri honek berritzeko gaitasuna eta bide berriak irekitzeko gaitasuna justu izan da autoantolaketa komunitarioan, ez? Gai izan gara egiturak sortzeko ezerezetik. Kooperatiba sortu ziren, bere garaian komunikabidea sortu dira, ikastola sortu ziren eta bar, ez? Nik uste dut hori naiz eta baldintzak eta saiak izan eta esandako guzti hori badagoela, hor dagoela eta nolabait aurreko zikloak eta berdin ni naiz hartuko orain, ez? Paitzera, ez? Egon dira estrategia ezberdinak eta horren inguruko balorazio bat egitera, ez? Baina gutxienez bai izan beharko genukena da, bat, zerbait eman duela aurreko zikloak eta ekarri duela nolabait, ekarri gaituela 21. mendera nola eta herria oraindik hemen badagoen pulsio berdinzale bat, gaitasun komunitario bat, beste leku batzuetan ez dagoena segurazki. Eta bi gai izan beharko ginateke, segurazki, ja 10 urte pasata eta zikloaren bukaeratik, aurreko zikloa herri ikuspegi batetik rentabilizatzeko. Sartu gabe, batzuk besteen estrategia juzgatzen edo horren inguruko, hau da, nik uste dut esan daitekeela, herri hau eraiki dela, tradizio politiko handi bi horiek nolabait beraien ekarpena egin dutela modu ezberdinetan, baina inkluso naiz eta antagonikoa izen estrategia horiek, sakonean egon direla elkar elikatze prozesuak herri ikuspegi batetik ekarri dutenak herri honetan aldaketa prozesu berdinzale potente bat egin izana. Eta hori, bai hizkuntzaren berreskurapena dagokionez, bai ekonomia sozialen garapena dagokionez, badira prozesu batzuk mundu mailan ikertzen direnak, ez? Eta aztertzen direnak, ez? Beraz, nik uste dut, bat, gai izan beharko ginatekeela herri ikuspegitik hori rentabilizatzen saiatzeko, eta bi, aztertu beharko genukela, hemendik aurrerakoan, baldintza hauetan, baldintza hauek dira guretzat eta baita estatuentzat, zeintzu diren gure aukerak, zeintzu diren gure indargunak eta zeintzu diren gure aukerak ere, ez? Eta gure gaitasunak aurrera begira bideak irekitzeko. Nik puntu hontan sartu nahi nituzke hiru bat elementu. Zeren etorkizunera begiratu behar balin badugu, gutxienez gauza batzuk egin beharra dauzkagu. Bat da, nire ustez, ondo irakurri beharra daukagu munduan ematen ari den eraldaketa. Eta munduan ematen ari den eraldaketa edo agenda politiko berri horrek markatzen ditu nire ustez, markatzen du neurri handi batean gure joku zelaia. Aldaketa klimatikoa aipatu den zerak, Pellok, nik uste dut horrekin batera ezinbestekoa dela teknologiaren garapena aipatzea. Herri batek bere autoeraketarako, hontan ados egongo gara, botere maila bat eskuratu behar du. Gero ikusiko du, botere horrek zenbaterainoko gaitasun demokratikoa duen. Ahalik eta gehiena, baina boterea behar da. Orduan, eta boterea behar da, ze botererik gabe ezin da eraldaketarik egin. Orduan, nire ustez badaude klabe batzuk, gutxienez heltzeko horri. Bata irakurtzea mundua nola mugituko den urrengo urteetan. Eta ez urrengo 100 urteetan, baizik eta urrengo 10 urteetan. Horrek eramaten gaitu zalantzarik gabe, herri lehiakor bat izatera. Guk behar ditugu munduan, Euskal Herrian, unidade ekonomikoak, enpresak, munduan saltzeko gaitasuna edukiko dutenak. Hori gabe ez dago botere mailarik, nire ustez. Horrek esan nahi du, ondo irakurri behar dugula munduan zer gertatzen da. Bigarrena da, nire ustez, herrigintza ezin dugu bakarrik erakunde publikoen artikulaziopean egin. Herrigintzaren paradigma amplioago bat rekuperatu behar dugu. Urte luzeetan, sekulako autogatazka bat eduki dugu herri honetan. Erakunde publikoen eta erakunde publiko horien kontra ziharduen taldeen artean.
herrigintzaren redefinizio bat behar da. Eta redefinizio hortan, ezinbestean, ekimen soziala edo gizarte ekimena edo herri ekimena eta erakunde publikoen arteko lankidetza ezinbestekoa da, nahi balin badugu, botere demokratiko berri bat artikulatu geu garenetik eta daukagun indarrarekin. Uste dut hori dela bigarren klabe oinarrizkoa. Eta hirugarrenak dauka zerikusia nire iritzirako hezkuntzarekin. Gure hezkuntza sistemak porrot egin du. Eta uste dut, badala garaia hitz egiten hasteko porrot horretaz. Gure ikasleek ez dakite irakurtzen eta idazten. Orokorrean ez dakite irakurtzen eta idazten. Hori problema serioa da. Hau badakit esagerazio bat dela. Baina utzi dazue esagerazio hau borondaterik onenarekin egiten, mahai gainean jarri ahal izateko eztabaida bat. Eta da, ez dugu lortuko herri aurreratu bat, teknologikoki eta lehiakorra, eta paradigma demokratiko berri bat egituratzea, jende preparaturik ez balin badaukagu. Kontzientzia kritikoarekin. Eta gaur, gure hezkuntza sisteman, ez dago exigentzia mailarik, ez dago disiplina mailarik. Gu gea aberats berriak, gure gurasoek egin zuten lanaren ondorioz sortu den errenta gastatzen ari garen aberats berria gara. Eta gustatzen zaigu berandu jikitzea, berandu oheratzea, sofan etzanda egotea, konsumitzea asteburuetan makrozentru handi horietan. Eta herri perezoso bat bihurtu behar. Orduan, niretzako zalantzarik gabe, 3 marko jarri behar banituzke, herri honek egin beharko du lana eta gainera lehiakorra izan beharko da, konplejorik gabe lehiakorra, paradigma demokratiko berri bat eraiki beharko dugu denon artean publiko-pribatua, eta zalantzarik gabe hezkuntzaren benetako apostu bat egin beharko da. Asko hitz egin dut eta beste ideia bat bereziki komunitarismoaren ingurukoa gero desarrollatuko dute Peioren baimenarekin. Peio, bai. Ez dakit nola pixkate jarretuko dugun, edo aurrik ustazen, ustutari gara pixkat arilkatzen, ez? Pixkat horre gaietako bat bazen, 50 garren hamarkadako balore inguruan eta horien inguruan sortu zen edo erregintzak izan zuen bultzada gogoan izan da, eta Txe Xabierrek eman du puntua, ez? Gaur egun beste bultzada bat behar baldin bada, ze baloreren gainean eraiki behar dira gaur egun egitura demokratikoagoak, aipatu dituzte egitura demokratikoak, herrigintzaren ahultzea, lehiakortasuna, galdera zen, zei baloreren gainean eraiki behar dugu gaur egungo 21. mendeko Euskal Herrigintza hori, zenbateraino diren balore horiek berdinak edo ezberdinak bere garaian hain emaitza onak eman zituztenekiko, ez dakit, nola ikusten duzu? Nik uste dut, Euskal nazio egitasmoa izango da, hamarkada honetan, baldin eta gai bada, hamarkada honek aurkezte dituen erronka kolosalei aurre egiteko. Edo demostratzen badu, funtzionala dela aurkezten zaizkigun erronka kolosal hauei aurre egiteko. Edo bestera batera esan da, erronka kolosal horiei erantzun baikor bat emateko gai bada. Nire hipotesia da, Euskal eskala demokratiko gisa hartuz, soilik dela posible erantzun baikor bat ematea garai honi, eta horregatik beste naiz abertzale eta independentista, ez? Baina uste dut hori oso garbi izan barko genukela. Horatzen dut, Jose Mari Pastorek idatzi zuela berrian artikulu bat, orain dela hilabete batzuk, Greta Etxebarrieta izenburuarekin, ez? Eta aipatzen zuen, nola krisi klimatikoaren testuinguru historikoan, eta planetaren biziraupena eta gizadiaren zalantzan egon daiteken kontestu baten,
abertzaletasuna pentsatu beharko lukela oso ondo bere nazio gintza nola kokatzen duen kontestu hortan, ez? Nor izate nahia edo geure buru aldarrikatzea eta munduan leku bat merezi dugula esatea, noiz eta mundua pikutara joan daiteke kontestu historiko baten, izan daiteke arazo domestiko bat Euskal Herritar gehienetzat, ez? Beraz, behartua gaude Euskal nazio egitasmoa pentsatzera hamarkada honek mahai gainean jartze dituen erronka kolosalei aurre egiteko, eta batzuk aipatu ditugu dagoeneko, ez? Nik uste dut lau faktore nagusi baldintzatuko dituztela gizarte egiturak, bat bizi eta lan baldintzen prekarizazio azkorra, eta areagotzen ari dena, eta gehiago areagotuko dena hurrengo garaietan, badator disrupzio teknologiko bat, eta beraz salto bat modernizazio jauzi bat historian eman ez den abiaduran. Biztanlegoaren edo sartzea eta horren ondoriozko efektuak edo horren ondorioak ere izango dira beste bat, ez? Tartean zaintza lanen aragotzea eta guzti horrek dakarrena, eta laugarren bat izango da gizarte aniztasuna edo migrazio fluxuen ondorioz, ez? Sortzen ari den ja gizarte aniztasuna eta horrek dakartzen erronka guztiekin, ez? Guzti hori nola kudeatu modu demokratiko batean, ez? Beraz, holako kontestu baten nola kokatzen den gure nazio egitasmoa. Eta nik uste dut ez du konpartitzen pixka Xabierren ikuspegi hori, ez? Alpertu garela, eta eta beraz, alpertu eta beste, edo ez dagoela pixkat ja grinik edo zenik edo baldintzarik edo gizarte baldintzarik hemen eraldaketa prozesu bat ez du hain kontundenteki esan, ez? Baina nik esango nuke hemen dauden baldintzak eta Bartzelonan egon daitezkenak edo Eskozian egon daitezkenak antzerako edo estatu batuetan dagoen momentu honetan, ez? Datozen garaietan eraldaketa prozesua gertatuko dira, eta gizarte eraldaketa prozesua gertatuko dira, eta alduntze prozesuak gertatuko dira herri ezberdinetan. Besteak beste, eraldaketak ezinbestekoak izango dilako, eta kontraesanak geroz eta handiagoak izango dilako. Eta kontestu hontan, historiko hontan, eta baldintza soziologiko hauetan, adibidez ikusi da nola Katalunian posible izan den gizarte alduntze prozesu masibo bat. Gero besterik ditzateke ebaluatzea hor estrategia politiko funtzionatu duten ala ez. Baina uzut ezin ukatuzkoa dela 2012 Katalunian gertatu dela nazio gintza egitasmo bat. Hau da, nazio kontzientzia areagotu dela eta edo Eskozia momentu honetan badagoela nazio gintza egitasmo bat eta inoiz baino sendoago adibidez. Beraz, holako gizarte baldintzetan ere posible da, oso txikiak izan da eta oso baliabide gutxi izan da, alduntzean edo alduntze komunitarioan bidea egitea, ez? Kontua da, gai izango garen gure nazio egitasmoa kontestu historiko hontan kokatzeko eta gai izango garen erantzun demokratizatzaileak emateko. Eta zeintzu hortan da, honekin bukatzen dut, uste dut sakoneko azterketa bat egin beharko genukela eta orain arte manejatu dira hainbat paradigma kuestioan jarri behar direla. Besteak beste, nik uste dut, garaia iritsi dela etengabeko hazkunde ekonomikoan oinarritzen den paradigma ekonomikoa ere zalantzan jartzeko. Nik uste dut momentu honetan, Europan adibidez mahai gainean dagoen New Green Deal egitasmoarekin edo ODS-ekin, ez? Munduan ari dela ja bestelako paradigma batzuk bidea urratzen ari dela, ez? Nueva Zelandak diseinatu ditu aurten barne produktu gordinan oinarritzen ez diren aurrekontu batzuk, adibidez, ez? Beraz, ni ustez, gure egitasmoaren etorkizuna izango da, baldin eta datozen eraldaketa korronte hauen abanguardian jartzen bagara. Horretarako behar da reakzio komunitario bat. Gaur, nik, esan dut hasieran, ez dut horretarako baldintza soziopolitikorik ikusten herri honetan. Ez dut dinamika soziopolitikorik eta ez dut horretarako gaitasunik ikusten. Hori da nire kezka, baina nik ez dut fedea galdu herrian. Osea, ni bai ikusten dut zaitasun guztiekin badagoela herri bat, gaitasun komunitaria daukana, eta baldintza sortzen direnean, edo hortarako lekua uzten denean, gaitasun komunitario hori adierazten da. Eta nik uste dut, hori egon badagoela. Egin behar da, prozesu hori akonpainatu, eta batez ere alderdi abertzaleen lana da, prozesu horrek bidea egin dezan baldintza sortzea. Hemen datoz, segurazki, Pello eta nere hartzeko diferentziarik nagusienak. Eta diferentzia hauek nahiko historikoak dira, ez Pello eta nere artean baizik eta nagusiki azterketa marxista
eta liberala egiten duten pertsonen artean. Nik gauza bat esan nahi dut, peilo hori erantzun edo komentario bat egin aurretik. Ni ez naiz marxista, eta gainea marxismoaren teologiari sekulako beldurra diot. Eta orduan, urte batzutan, ibili nintzen bila, bestaldean esango nuke, ez? Baina, adibidez, Isaia Berlin edo bereziki John Rawlsen liberalismo individualista irakurri nuenean, sentitu nuen, marxismoarekin sentitu nuen beldur berdina. Eta urte batzuk beranduago, ja hile zuriarekin, deskubritu nuen Euskal Herrian bazegoela tradizio komunitario bat, hain zuzen ere, sekulako gizarte ardurarekin eraikia zegoena. Eta komunitarismoa zera, liberala zela, baino aldi berean sekulako demokratikoa eta berdinzaletasunean oinarrituta. Nik hortan sinisten dut. Oain, eta uste dut etorkizuneko paradigma bezala, gure iraganera, gure tradizioetara begiratzea, gauza ona izango dela eskema politiko berriak nolabait ere sortu ahal izateko. Hau esan da, badago gauza bat nik ez dudana